Non dago Mikel dokumentala estrenatu zuten atzo Zine Miras sailean lan horretako babesletako bat Berria egunkaria da eta gaur daukagu estreineko aldiz Martxelo Otamendi bertako zuzendaria. Ongi etorri. Eskerrik asko alko zaz, zuek konbidatzea. Bai, zara inoiz egon ez da. Nere kontua izan da, nere kontua izan da. Broma da, broma da. Ez dute zer pintatzen zinemari buruzko broma da. Seguro baietz. Salbu gaur. Bai, ikusi duzu non dago Mikel. Ikaragarria. Bai, ikusi duzu, bai. Bai, mandiate aukera lankidek mandiate aukera bi emion ikusteko. Eta ondo, ondo, nuzte gainera, bi ikus mira dauzka, ez bata da, Mikelen historia izautzen ez zuenaren ikuspegia. Bueno, gutxi batzuk ezagutuko ez dute bai, historia izan. Bai, adinean gatik, bestela ordune bai. Hortaz kezkatzen ez zirako, eta orduan deskurritzen dute gauza bat. Eta bestea da, adinean gatik eta interesan gatik bere garaian ezautu genuen eta segitu genuena, berriro ekartzen dizkiuko gara, ba, gauza asko ezinezkoa dena buruan eukitzea denak, ez? Bai, niretzat gogorra izan bada, zuretzat, hori ikustea? Ni daukat sensibilitate arazo bat gauza bekin. Bai? Bai. Orduan ikusi dut ikuspegi zatatik, ez? Mezaila da, ez? Politiko kazetaritza ikuspegi egitik, ez? Gogoratzea bai. Barren nuegoren adierazpenaiek parlamentuan marmolezko arpegi horrekin, ez? Aidenen justifikatzen gara zein zuen. Baina... Bai, oso bitxia da, kongresuan gertatzen dena, ez, EAJ-ko kideak justu bai, gainera Bizkaia, interpelatzen duela bai, Bizkaiak. Baina balio ziren koatzeko, jo, Markus Bizkaia, ez tek nun note daun, ez tek bai. Bizi daun, ez. Baina oso interesantea da, da hot, errekuperatute artxiboko irudi asko garaian, eta horrek gainera aukera ematen du ikusteko nola egiten zen lan kazeteritza garai hartan, ez? Garai hartan zen Agote abogatua ida prisorako ematen, da kazeterik alde ondoan dauzka, eta ikusten ditugu baita ere garai bateko Euskal Telebistako kazetariak ere eta orduz goite irratikoa eta azaltzen dira eta orduan nola egiten ziren, ez? Nola zen den, orain hori askoz distantiago da kazetariak izango lituzkete urruti, oso urruti dukiko lituzkete, ez horren gertu eta orduan egiten zen gertuagoko kazetaritza hori ez gainean egonda galdetu orain plasma urrutira prentzarrako baten eta ez dut esaten orain koronavirus, esaten dut ezkeneko urte hauetan komunikazio hori profesionalizatu da, zaildu da zaildu zaigu kazetarioi, eragotziten zaigu leku egitara joatea eta jende horren gana eurbiltzea. Bai, zagertzen dira, dokumentazio lana egin duten ikaragarria da. Oso polita da. Oso polita da gainera narrazioan oso ondo dihoana, ez? Hogei eguneko, hogeita bat eguneko transizio hori, ez? Mikel desagertu eta hogei egunetara agertu zen. Eta egunez egun nola bizitzen duen familiak, ama agertzen da, oso testigantza gainera, onkigarria eta... Eta oraindik itxaropena galdu gabe, ez? Ez bai. Momentu baten esaten du da, ez? Oraindik agertu eztenean, bere gorpua agertu eztenean. Eutsiten dio bizitzari eta bai. Eusten dio, ez? Bueno, denok daukagun inguruko bate desartzen zegunean edo egora hartan sartzean beti daukazu esperantzako gua sartzeko. Eta nahi asko gustatzen zaien batean bilketa lan hori duten, artxibotatik hartu elementu asko hori nola done josita. Politia da zierako arranke hori sekretu hori, oiazpiko sekretu hori horren besturtetan iran duena eta bai, alako baten bai, iruditzen. Bai, oso aipagarria dira hiloak, zen momentu baten gainera bukaeran esaten dute ahoz transmitituko den historia bat dala, bai. Ez? Familia guztia daukate sekretu bat edo misteri bat. Eta bera, kasuan ahoz transmitituko den zerbait izango dala, ze paperetan oraindik ez da egia islatzen, ez? Eta orain gainera daukagu gure herriko historiaren beste pieza bat. Osea, gure herriko historia, herri guztietako historia, bezala egiten den piezaka, Euskal Gatazkan inguruan bakoitzak bere piezak bere ikuspegia egiten ditu. Urte askotan eduki ditugu bakarrik estatuaren ikuspegia edo etaren biktimen ikuspegia lantzen zuten piezak. Eta orain gero eta gehiago hori dira zorionez ugaritzen bestelakoak, ez? Lasazabala daukagu ja film formatuan, pelikula formatuan, hain daukagu non dago Mikel eta aurretik indako beste batzuk, eta gero ingo dire beste batzuk horrelako ikertzeko eta bi ikuspegi daude, ez bata da ikerketa eta bestea da gertatu zena bildutako totu. Hau bigarren netik gehiago dauka, ez? Hemen ez dago ikerketa bat, ez da olak zeurazkin nondik ikertu ezinezkoa dago. Bai, horretan datza gaita bere balioa, ez nola bait, kontatzen du, zer gertatu zen. Bai, eta gaina zuk daukazu Euskal Herriko gertakizunen liburutegi bat, ez honetan digitala edo, baina, bueno, eskatuan liburutegi daukazu eta horren hartzen dituzu piezak, ez? Daukazu piezau, piezau eta piezau, eta daukazu Mikelen piezau. Eta beste batzuk dira, beste pieza batzuk. Olako pieza asko egin diraz. Eta aukate balio hori, gainera Donostiako Zinemaldian ematen dio beste marko bat, ematen dio beste
beste proiektzio bat, eta gero lehen izan dudan hasieran, ez? Balio digu gogoratzeko pieza ordubeten, ez? Oso dispersoa da, materia basko, sakabanatuta materialezko hau egitutena da, bildu. Eta guri oso erraztu iten digute, Mikelen gertatu zena. Baiz, errelato ofiziala, oraindik kontakizun ofiziala oso eufemistikoa da, ez? Nola bait? Da, gezurraren, da, hoi bai dela gezurraren bilduma bat, ez? Mikelekin gertatu zena. Gainera, Euskal Herriko historian, estatuaren biktimen artean dagoen kaso emblematikoetako bat, badira hola, dena dira larria, dena dira gogorra, baina batzuk dira, orduan proiezio mediatuko handia izan zutelako, proiezio politiko handia izan zutelako, badira atzuk emblematiko dira. Eta Mikelen abitako bat, gorpu bat desagertu iten dena, gero berriro agertu iten da, eta, bueno, uste dut hori eta gero familiaren tragedia guztia, bere idoia uste da, ez? Idoia irre, neskare agertzen da, agertzen dela nahi arribak. Bueno, agertzen da Jon Arretxe, eta Jon Arretxe Jon Arretxeren 2017an hil zan, gainera oso horra da, kontakizuna baitere, ze ama hilda dago, Idoia Irre ere hil zan 2018an, eta Jon Arretxe bera 2017an, eta horrek egiten du ere gordinagoa, ez, erlatoa. Osa, azkenean, eskerrak dokumentalau egin dan, bizirik zauden bitartean. Gainera eskertu gara zailo, bai Arretxeri ematen duen kortan zuen, eta baita ere Paco Etxeberriak egiten duen. Ze Paco Etxeberriak bere garaian ingozion elkarrezketa Arretxeri torturaren ikerketa, baina kaso honetan estenifikatu iten da elkarrezketa hori. Propio egiten da ontarako. Iten da beste bat, inzuten azgein, iten da beste bat dokumental honetarako. Ez da gero, beste elemento garrantzitsu bat, orduan esatako bere lankidea ziren gidariak nola hartzen duten elkartasuna, nola poliziaren gogorkeria Donostiko bulebarrean, nola daun adineko jendea, ez? Poliziari, bau, momentu batean ikusten da, emakumeak berezik. Gizonezko bat ikusten da, seguro, ez dakitun daiz batzea, agertuko da bai, ikusiko zen agertuko den, gezurretan nahi da, gobernadak gezurretan ezaten du, ez? Eta gero emakumeen ausardiare poliziaren aurrean. Horrela bizi ginen. Horrela bizi ginen, eta horren lekukotza ere ematen duz dokumentalak, ez? Larroita bostean horrela bizi ginen, ni horrela bizi nintzen. Oso gaztean nintzen, baina eguneroko kontua zen, ez, Donostian korrika ibiltzea poliziaren aurretik. Donostiko bulebarra orduan errepidea zen, kaleko errepidea zen. Horren Garagar eta Barandi dauden hortan, Barandiko aulkiak ibili dira dantzan urtetan, ez, manifestazioak, manifestazio bukaratan. Baina, ondo nik jende animatuko nuke ikustea, badakit, gertatu zen baita ere Laza Zabalakin, ez? Espero duzu jende hori jasan duen, ez? Laza Zabalaren estiloko sufrimentua jasan duen jendeare joatea, eta gero batzutan gertatzen da, eta nahiko duke kasu honetan ez gertatzea kontrako efektu, ez? Jendeak esaten du, ni nahiko sufrituet herri honetan gertatu denaren berri badakit, eta ni nahiz joango berriro sufritzea areto batean. Eta hori gertatu zaion Laza Zabalari, estatuaren errepresioa jasan duen. Baina agian dokumentalista bere jentzat. Zena, egia da, honi aurre egitea, noretzat oso horre izan dagoen, pentsatzen dutzuk garatu duzula insensibilitate hori esaten duzuna, autodefensa moduan edo, ausartu behar nahiteke hori esatera. Ni berezko dut, hori berezko dut, holako nahiz, eta horren ba, falta zaite hori ez. Baina, ulertutaren jendeak esan dezakela, ez nezuen gukustera, ez etalako bergogoratu nahi eta berreiro bizena jordun bizenuna, ez bakarren Mikelena bizena eta orokorren gutako bakoitza bizenzuna, nik jende animatuko nuke hori gainditu eta ikustea. Memoria lantzea importantea da, ez? Gainera Paco Etxeberria horren Madrilen egongo dela justo hori lantzen. Gaina bere presentziak ematen dio, bueno, Madridea joan aurretik ere Paco Etxeberria daukan mundu osoan daukan oihartzunak ematen dio, bueno, bere jaurlaritzaren agindu zindako ikerketaren nuzte torturan inguruan lan asko inda, jente asko gindu lan ikaragarri bat salaketa horietan, baina beti gertatzen da, ez gero ja Paco Etxeberrian taldeak hartzen du lan hori, eta horrek ematen dio sekulako sinesgarritasuna, nazioarteko proiezioa, zientifikotasuna, eta dokumental honetan gauza bera. Arretxe kontatzen du, baina Paco Etxeberriak izatea aterako naiz, eta ez dute antzesten, baina esan edut, ingo dugu lan hau, ingo du paper hau, alegi antzesten dute, baina ez gezurretan, benetako bidoi baten gainean iten dute lan bat. Bai, joan arretxe ez dago antzesten. Horrek ematen dio, dokumentalari eta dokumentalaren sinesgarritasunari eta arretxe egiten duen tortura salaketari ematen dio sekulako sinesgarritasuna ja oihartzun handia eta ospe handia dukan. Oso interesgarria da eta interesgarria da entzutea Jon Arretxe esate baterako esaten nola sentitu den errudun edo impostore, ez? Bera militante ez izan da tortura jasan dituelako eta oso bitxia da, ez? Osa, gizatasun hori ikustea
iritsi zainderi oso oso erakargarria dela eta oso importantea, ez? Hori islatzea ze. Eta gero zinpunitate egiten zutela guarzelek. Ah, bueno, hori. Bai, bai. Bueno, orain bai. Ez, baina nahi bile diren beti nahi dute nahi. Bai, bai. Eta horrek ikusten da oso ondo. Zondo zela zaitasunekin, abogatuak esatetun gauzak, eta ez zergertatuko. Bueno, abogatuarena, bai, bai, bai. Agote, oso famatu izan zen abogatu. Bai, está mintiendo, oza. Idoi ayer denuncia que ha sido tortura, está mintiendo, eta horla, eta horla. Eta horla bintzen zen, esat, Galindo fenomenoa. Bai, bai. Mikelen kasoa da Galindo faktoriaren biktima emblematikoetako bat, beste batzuk izan ziren. Hori zen, oza, intxaurrondo zertzen, intxaurrondo fenomenoa. Europan egon den tortura gunerik salatuena eta zigortuena, bakarrik salatuta, ze salaketak asmatu ditugu, baina zigortuena, epailek zigortuena, ez dago Europan olako beste atxiloketa gune bat, horren beste tortura, horren beste salaketa, eta horren beste zigor jaso dituna, zigor judizial jaso dituna, ez dago Europan barroka antiterrorista ditu ezakegun hortan buruzagi polizialik 75 urteko zigor kartzela jaso duena Galindo nozela. Intxaurrondo efektu hori, intxaurrondo elementu hori, gainean uste, Barrio Nuevo eta sartu izana hor zondo adierazten du zeinen ardura den, eta intxaurrondon gertatutako pasarte gogorrenak sozialisten garaikoa dira, Felipe Gonzalezen garaikoa dira. Dokumentalean, pieza horiek oso argi garri dira, ulertu nahi duen entzat, nola seinalatzen den, alde batetik zein politatekin iten zuen guarzilak, eta gero ze kobertura politikoa zeukaten alderri sozialistaren partetik, Espainiako erroren partetik, eta kaso enten Barrio Nuevo, zeinak gero bukatu zuen kartzelan, segundo Mareiren kasuan. Zene, ikusten da, nola dagoen, Mikelen kasuan gertatzen da, guarzilaren eskutik, Mikelen kasua babesten dutenak estatuaren partetik, barne ministroa gero harrapatzen dute Marei hauzian eta kartzelan bukatzen du, Bera, pelikula hortan izketan ari denean, pelikula hortan markatu, dokumentalean, eta parlamentuan izketan ari denean, behak izu sekulan pensatuko sekulako impunidea daukala eta immunidea daukala, eta esaten du sekulako lasaitasunarekin agertuko da eta ez da zer gertatu, eta hori esaten du, horri zuen sekulan pensatu, bukatuko zuen egero kartzelan, segundo Marei hauziaren. Politika horrek uste duzu, nola dauden tramak deitzen diren horiek, da jende berbera, beti bueltaka, batzuk atxilotu eta torturatu, besteak oiei babesa eman, eta gero tartean, Mikel bezalako biktimak, eta guzti hori jasan behar izan dutenak. Eta orduan, ezer ez dakirantzako, du dazkazu eta bi urte, ez dakizu ezer hortaz, eta da, patxaran hartzeko dokumental bat, ikusteko, eta da, begiak zabaltzen dizkizun dokumental bat, ez? Naiz eta, oza, nire adinakin suposatzen da hori guzia badakidala. Oso inozoak izan gara, ez? Jon Arretxeberak ere esaten du, ez? Beste mundu batean, sartzea bezala zen, beste dimensio batean. Zer, naiz eta pentsatu hori gerta daitekeela. Ez duzu sekula imaginatzen nola izan daiteken, ez? Oza, nola dan existitzen eta existitu den zerbait. Jende asko ez da obartzen gauzoiek ez izitzen dela, humanoa da, ondokoari gertatzen zailen orte. Noski. Hori hola da, ondokoari gertatu zailenean esatuzu, ordu negia da, edo zure hilobari gertatzen zailen, zuk ezautzen duzu hiloba hori. Eta badakizu ezela gezurrotan ibiliko salatzen duen torturak, esatuzu, ordu nesan nahi du, pareko etxekoa torturatu denun dela marruta errak ere egia zantzula, ez? Gure hiloba egia zaten nahi da, edo bakarrik hiloba izan izatea. Bai, bueno, Katalunian gertatzen nahi dena, Katalunian mapatean konturatzen ari dira ze izan denen. Dukumenta hauek, eta zare dut, badin joazte baran-bana, bat iten da, gero iten da beste bat, gero iten da beste bat, gehiago ingo dira, seguro. Bueno, guzti hau ebali dute, historia kontatzeko, kontatu ez den ikuspegi batetik. Zer beti kontatu da, Espainiako estatuaren ikuspegitik, edo Espainiako gobernu ikuspegitik, edo etaren kasuan, etaren biktimene ikuspegitik, aitortutan noski, dakatela bere eskubide guztiak gauzan per ikuspegitik emateko ez. Donosteko zinemaldian dauzkagu Patria, eta daukagu non dago Mikel. Eta bakoitzak aukeratzen duzer ikusi nahi duen, biak ikusteara bai noski. Bai, hori komentatzen. Eta bakoitzak bere ikuspegitik, bere askatasun guztiarekin, ekarri hori, aportazio hori egiten du ez. Bueno, kontua da batzuk ez dugula Patrian, esaten duena ukatzen, baina beste gauza batzuk ere kontutan dauzko. Eta dokumental honen egileek, esperoko dute gero sare sozialetan ez egin zehizatea haien gatik, eta ideela etaren biolentzia zuritzen ideela, eta hau azken batean etaren... Zango dute ez hor gauzatzen gainera, sare sozialetan ez hor gauza esatea zilegi eta gainera batzutan babestu
egiten da eta bultzatu egiten da, ez? Baina bueno, hori dauka, zenet, hau gertatu zen, guk hau ekartzen dugu, egunkari hau zian. Guk gara karregen dugu, guk gara kontatu honu. Bueno, eske, neri hau gertatzen, oso ondo kontatu. Euk izazu, aukera guztia zuk ere kontatzeko. Eta ja, deno relato guztien arten, dako egun ikuspegi polidiriko bat. Ez dugu eukiko narrazio bakar bat, kontakizun bat, ezin ezko delako. Zezut, kozu zurea eta zuk zurea eta harrik dauka berea. Baina gutxienez, egon da ditezela, gertatu denen gaineko, pieza dokumental horiek, eta, bueno, poliedro hori osatzeko, ez, pieza bat gaio dau, beste bat pieza batzu daude, poliedro hori oso desorekatu izan da informatiboki urte askotan, lehengon ikusi nuen Patriaren kontura ikusi nuen Espainiako unkari bat egin zuen etari buruz edo eta tarten dago lain dako filmografia luze bat dago. Bai, bai, besterik ez du izan izpide. Burgosko epaiketarekin, gero Mikelen eriotza, Segoviako igeza, eta gero beste batzuk. Batzuk ikusi ziren hasieran ziren zeurazkil buru batekin, eta gero, baina bueno, beste bat gehiago, gure historiaren poliedroan. Eta, dihola jendea, kezka bukate, modu batera du estera gare hartako egoera larriak bizi zituen jendeak eukitzea jarrera preventibo esateko ni ez doa orain. Bai, sufritzea. Mina, osea, zauria orain dikerikita da horako, ez? Eta jende dikola, jendeak honbar du. Eta horren arira, nola gainditzen da torturatua izan, na, edo. Osea, bai, ze, oso digarria egiten zait, bueno, eta Joan Berito Realdaik esan zunez, osea, bere gaixotasuna ere bazala, nola baita bazala, torturen ondorioz gertatutako zerbait. Jon Arretxe 53 urtekin hil zen, Idoia Aierbe 56ekin oso gazteak. Eben, gu egunkari hau ziren daukagu oso estadistika, nik ditzen diot, estadistika onkologiko oso larriako, 10 atxilotu, aurreko, bi atxilo aldi izan ziren, bi operazio aurreko, 10 atxilotu, 6 torturatu, 6 torturoetatik iruk garatu dugu minbizia, eta iruetatik bi hil daude. Eta Jo Mariren kasoan, gainera kerejeta psikiatraren babes zientifikoarekin. Jo Mari salatu zuen bere minbizianen jatorria daula sufrimendu horretan, ez? Bado, azkenek urteetan bado psiko-onkologia deitzen den disiplina bat, psikologia eta onkologian arteko lotura egiten duena, eta ondori estatzen ari dena, tumore batzuk eta minbizi batzuk daukatela jatorrian shock post-traumatiko batzutan, ez? Bueno, horre balio du, Euskal Herriko historian balio du, Estatuaren biktimentzat, Jo Mariren kasuan, etaren biktimentzako, edo shock post-traumatiko izan duten guztientzako, bai gatazkarrekin lotuta eta lotu gabekoa. Ez du erortzen zara auto batekin neguan, karretera zulo baten, oian zulo baten, eta 7-8 ordu pasatzen dituzu gau ez bakarrik hotzak ezin kotxetik atera eta ezin lokalizatuz, eta lurra idu eta hotzak akartzen, ba horrek dauka boletozko denborekin garatzeko. Inbizi bat ez hori da psiko-onkologiaren modalide berri bat egin eta tartean dago Joan Mariren psikiatra izan zerak ere eta Gipuzkoako psikiatria burua edo psikiatri publikoko burua. Eta hartu gen lehen galdeatu zenak, tortura nola gainditzen da, bueno, batzuk ez dute, hori da, desgrazia guzia bezala, batzuk gaindituko dute, bestatzuk ez dute gaindituko, gaindituko zela emozionalki, mentalki, horregatik batzuk izan zuten nien ez joango ikuste Lasa Zabala, ez detelako nahi ikuste pantailan nerin zidatena, eta gaina Lasa Zabalan kasuan oso ondo lortuta zuten torturako eszenak oso dramatizatuta zuten, oso ondo inda zuten. Eta orduan batzuen kasuan gauza horiek berriro ikustea da garai bateko minura bersortzea, piztea eta orduan ez dut nahi. Bueno, edo izan daiteke baitere, modu bat aurre egiteko baita ere. Bai. Zonet, bakoitza da kaso bat, eta ez dago liburu zuri bat esateko gauza beko lagen ditzen dira. Baina ez torturan kasoan eta ez bizitzan dauden bezalako pairamen eta sufrimendu ekin. Ez dago. Zuhiltzen zaizu uste gabean lagun bat, eta ez dago liburu bat esatzeko ez. Litezke asistentzi batzu, laguntza batzu, baina torturen kasoan gauza bera da, kaso batzutan betirako irauten duen barne pixo bat da, eta beste kaso batzuetan ez da ala izango, esan dute. Baina hori gertatzen da genero bortxakerian, gertatzen da kaleko bortxakeri sozialean, gertatzen da bestelako kaso askotan, ez? Norberak reakzionatzen du bere modura, nik uste dut ona dela zerbitzu publikoen partetik
beste kaso batzutan terapia batzu dauden bezala eta terapia asistentzial bat dauden bezala, torturaren kasuan ere egotea bere garaian TAT, torturan aurkako taldeak egindako eskakizunen barruan, sartzen zen zerbitzu, osasun zerbitzu publikoek irikitzea torturatuentzako asistentzia lerro bat, laguntza psikologikoa, psikiatrikoa edo behar zen laguntza medikoarekin errakonozitzeko ba, personoek izan direla egoera baten biktima, eta deitu gaixotasuna, o, pairamen badela eta pairamen horrek kaso askotan behar duela asistentzi profesional bat. Eta hori sartzea, niko atzen ez, oso ondo, nire orduan taten nebilen, Osakidetzaren barruan sartzea lerro bat torturatuen kasoan, torturatuen kasoak, edo, gehien bat asistentzia aldetik, ez, Osakidetzak ez du ikerketarik egingo, ikerketan polizialek egingo, ikerketan emozionala ez. Kaso hortan eta beste kaso askotan, ez? Beste kaso askotan egiten den bezala, bada hortarako, bada asistentzi psikiatrikoa, psikologiko bat, ba, guatzen naiz, eskatzen zela, orduan tatekin lan egiten zuten psikologoen partetik eta tateko kideen partetik eskatzen zela hori. Eta horrek lagunduko lioke jende askori, ba, norberak bere barruan daukan hori arintzen, ez? Ni beti jatzen dut Jo Mari Torraldaren kasuan, Jo Mari Torraldai bost urte zehon zen salatu gabe bera jasan zituen tortura. Bost urte bere barruan egosten pairamen hori. Pentsatzen dut kontra esan ez beteta. Pairamen hori eta gero alako baten, guatzen ez, telebista programa baten eguzkitzerekin kontatu zuela horreneko aldiz, ni torturatu ninduten ez. Bueno, Jo Mari Torraldai daukan, zeukan indarrarekin, zeukan sendotasunekin, zeukan formazioarekin, bost urte kostazitza joan hori kanporatzea eta onartzea jendaurrean ez. Horren besteko zelako berak hori berriro bizitzeko arrezu ikusten zuen, eta etzun ezerra egin nahi, esan nahi, inori aukera mango zionek berriro torturatu izateko ez. Bueno, guzti hori lortu behar da, oso ondo. Bai, bai. Baina horrek bardu asistentzi bat ez, bardu launtza bat. Dokumental honetan ere, egongo da jende asko, lehen personan, edo gertukoi gertatuta, egongo da jende asko biziko duna berriro, ez? Eta bere burei galdiatuko diena, eta ni horrein joan gorez zina berriro bizitzea. Eta nola bakiten Lasarzabala honi gertatu zela, beste behin esango dut, jendea dihuala. Dihuala dokumentalak ikustea. Bakoitzak alduena egin dezala. Bai, bai, eta dihuala. Baitzat animatu, gero noski. Eta dihuala ikustea. Eta zirkuitatu da hilarreko gure herrian. Badaketaren pandemianekin aretoak eta ala moduz daudela, baina kulturetxetan, nik animatuko nuke, bai produktorek, eta gero baita ere herriko jendea, gure herriko historiarekin konprometua duen jendea, taldeak, eraman dezatela filma, eman dadila, filmaz dokumentala, eman dadila kulturetxe, areto, bai, nik uste bilbide. Bai, dire bat jarri herriko plazan. Izango duela bilbidea, bueno, pentsatu nahi dut. Izango duela. Eta ze gauza hau egiten dire ikusteko. Bai. Ikustearekin batera, sufritu ingo dute askok, segurazki. Baina gauza egiten dire ikusteko, gauza egiten dire egiten gorde, kajoi baten gordezeko. Guk ez dauzko beste dauzkaten telebistak eta plataforma hauek gauza egiten bateko, baina dukau herri sare bat, dukau sare bat, jende asko dukau, gure herrian zorionez komprometitu da, hau ikusi bera da, Herri guztietan ikusi behar da. Pensatzen dut alako baten telebizioak eman gutela eta telebiztan batek eman gula, hola, ezakit. Baina ez da dila jendeak ikusi behar gelditu. Da gure historiaren zati bat, gure historiaren arroz ale bada. Eta oso ondo kontatu gainera. Politia da, interesantea da. Ezautu ez zuten entzako ere bai, ezautu genuen entzako ere bai. Eta animo, ea gure historiaren liburutegi hori osatzen zaitzen dugun pieza gehiagorekin. Ez da pieza bakarra, horretik ondira batzuk, Odon Mikelena, eta animo, produktorek, kasontan dokumental bada, baina inbalimada aktorek, baina zei dezagun, bestek ingo dute, bestek dirua dukate, nahi adina dirua dukate. Guk ere segite barko nuke diru publikoaren erabilera gauza egiteko, diru publikoaren erabilera egiteko, baina beste badukate dirua, hau egiteko, gu jarriko dugu eskotean dengo du. Bai. Bueno, ba, mila esker Martxelo, tamen di, tortzea batik. Zuei. Zure iritzea matea batik. Nire txikitako ilusia zen, promontan atatzea. Benetan. Lortu dut. Ba, begira. Etor zaitezken nahi duzunean berriro. Zorionak ite dezaten lanagatik, eta segi bizkor lanen. Eskerrik asko. Eta zaindu. Bai, zaindu, zure bai.